betiko ez tabai da. Enpresek zerga gehiegi ala gutxiegi ordaintzen dituzte. Balorazio datu erreparatu nahi dugu. 2016an gutxieneko historikoetan geratu da sozietate zergaren diru ekarpena. Bilketa osoaren 7,5% baino ez egoaldean. Bai, hain zuzen, aurreko astelenan egin zuen bilera, Finantzen Euskal Kontseiluak eta Jaurlaritzak eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ogasunek ondorioztatu zuten iaz, esperotakoa baino 544 milioi euro gutxiago bildu zirela. Nafarroa kontutan hartuta 600 milioi gutxiago izango lirateke. Hala ere, erabaki zuten momentu zerga reformarik ez egitea. Jaurlaritza berez erreformaren alde agertu da. Pedro Azpiazuk esan zuen beharrezkoa litzatekeela enpresen presio fiskala handitzea, badago laterte hori egiteko lehiakortasuna kaltetu barik, baina oraingoz ez esan diote hiru diputazioek. Confebasken pozerako. Enpresa handien zergaren tasa nominala 128% da hegoaldean, baina tasa erreala erdira jaitsi daiteke kenkarien bidez. Elak kalkulak indituta esan du urtero 900 milioi gehiago bilduko liratekeela Europako Batasunean bataz besteko tasa ezarriko balitz. 900 milioi euro ez da diru gutxi. Idea bat egiteko 6 hamamesh berrira egitzeko emango luke edo 2 urtez pagatzeko diru sarrera bermatzeko errenta. Kontu ez da enpresa kitotzea, baizik eta aprobetxatzea hazkundea ongizate estatua gehiago ez argaltzeko. Hazkunde ekonomikoa esanguratsua eduki dugu 3 urtez jarraian eta diru bilketa guztiek egin dute gora sozietate zergak izan ezik. Azpiazuk esan zuen, badagoela tartea irabaziak dituzten enpresak ekarpen handiagoa egiteko. Iaz bildutakoaren 1,15% langileen errenta zergatik dator eta 1,11% bakarrik kapitalaren errentatik.